Apa, Julian. Kaixo, Ainara, zer moz? Ondo, eta zu? Ba, bueno, metxe, entrenatu berria, dutxatik atera berria, eta ben, erdi hotzez orain. Bai, gaur eguraldiak ez digu asko laguntza, baina, bueno, aurrera hasi beharko dugu, Etxean egoteko bai. Hori da. Nik ere etxea gustora hartzen dut. Bueno, gu gutxienez klima honetara egokituta gaude, ez? Bueno, nik Karibetek etorri berria. Karibetik etorri berria, eta gainera aipatu behar dugu, zu jaiotzek, agian jende asko ez duela jakingo, ez zarela hemen jaiotakoa, baina, bueno, ja, hainbeste urteren ostean, Kalifornian, bai. eginda zaude, ez, klima honetara. Bai, gaina lesakan bizitza jaia osoa, han zulo batian sartuta, kriston ezetasuna, eta, bueno, ja, hotzarekin ez gara, ja, beldurtzen edo. Konta iguzu, nola gogoratzen dituzu Kaliforniako urte haiek? Ba, bueno, etorri nintzen handikan 8 urtekin edo, eta bai, gogoratzen dut nolatan eskolan hasi nintzen, han, ingles ikasteko ero eta arazoak, ze, gugitzen euskara zitzaiten genuen, eta inglesa eta nahikoa lan, eta orduan antxe, bueno, ba, izaten hon profesora apoio edo, ba, laguntzeko eta baiten horbait, eta ura gogoratzen dut. Eta gero etxean, han, bueno, arrantxo batean bizi ginen, ba, tipo baserria, baina, bueno, arrantxo zeko handi bat. Eta antxe, bueno, atxean langileekin eta, bueno, ariekin beti ez dakit laguntzen edo, bueno, bazter guztian ahazten auskalo. Eta nire jostailuak eta goratzen dutolako bizikleta bat, triziklo edo berezia, eta arekin ibiltzen nintzela gora eta bera. Animaliekin ere bai, ze, bueno, nire ez tarzan txikila edo, karo, arrantxo batean animaliaz inguraturik, ba, bueno, ba, zen espazien behiak, ardilak, eta bestela hauntzak, eta bestela subeak ere. Orduz gero hostik badukate pixkat, bueno, beldurra edo bentsat errespetua, ze, bueno, ikara batzuk edo araman dituen txikitan. Eta, bueno, hola gogoratzen dut, oso aske eta oso, ba, hemen baserriko giro batean ezala. Eta gutxienez, Euskal Herrira itzultzerakoan. Iepa, gaixo! Lan hori aurreratua zenuen, ez? Ja euskara ikasita, beraz, imaginatzen dut, itzulera hori ez zela hain traumatikoa izango edo bapatea. Bueno, bai, ze, etorri nintzenean, gaztelerarekin, etorri ginenean, nik ordurako ja inglesa ikasi non, eta euskaraz, bueno, ama hizkuntza, eta gero, lesakara etorri, eta nik gazteleraz ez nekin. Eta gero, Frankoren azken urteak zirela eta, lesaka batean, hain herri euskaldun batean, eta euskararekin, ez zuen aparteko gauzarekan egin, zeia ohitura galduta, eskolana dena gazteleraz, eskolara joaten nintzen, eta ez nintzen ezertaz ulertzen, amak lagundu nahi ninduen, eta ezin, hor borroka batien betiango irakasleekin eta, ez die gaur begungo bezalakoak, eta goratzen dut, ba, bueno, gazteleraz ez nekelako zigortuta, paretaren kontra liburuak eta, bueno, garai batean egiten ziren zigor horiek, ba, horiek denak jaso izan dition, ba, hori, ba, gazteleraz ez nekelako, ordon, bai izan du nun olako harreman traumatikoa gaztelerarekin. Eta, bueno, gero hasi ginen, bueno, gazteleraz denbora guztien lagunekin eskolan, itxen ere pixka bat laguntzeko eta horrela. Eta hor pasan nun gauza bitxia, ze hizkuntza bat ikasteko, ja bat galdu nun, ingelesa, eta bestia, euskera. Karo, ja ohituta, denbora guztien gazteleraz, itxia leku guztia, eta hori da txarrena hizkuntzak eta ikasteko garaian. Ja, behin hasten zarelikan hizkuntza batekin, ohitzen zarenean hizkuntza horretan, gero bestia eten zaizu arrotza. Nahiz ama hizkuntza izan. Harrigarria, nik horren gaztea izaten dut, hizkuntza ahoan, denbora guztien ahoan. Gaizkiten duzuela, ez du importa, ahoan. Ez bestela, ingo zaizu arraro, eta azkenen galduko da. Hori da. Eta hizkuntza galtzen dira. Eta zure lanarengatik ikusten dugu, saiatzen zarela, bueno, implikatzen, euskara batez ere sustatzen duten proiektuetan, laguntzen edo aldenetan, gutxienez. Eta aurkutzen, azkenen euskara oso garrantzitsua da. Bueno, gure hizkuntza delako, hizkuntza baten atzian herri bat daolako, historio bat, zenbat jende, hildakoak, gure kultura eta erailak, hobeto esata, guri eta dena defendatzagatik eta horrela, eta hori alde batetikan, eta gero bertzaldetikan ere, euskararen presentzia gero eta handiagoa dela. Gu igual horretaz ez gara konturatzen, ze, ari da zitzen, eta gu ari gara zitzen, ari ere ikusten nola dijoan, ez, poliki. Baina nahi baitut lehengusuk eta euskaldunak, baina Ameriketan bizi direnak, han jaiuak, hor Boisen eta Idahoan, eta haiek etortzen dira tarteka, igual lau, 5 urtetekan behin edo, eta beraik bai ikusten dutela aldaketa hori. Etortzen dira, ez daude, eziketa horretan edo azteko momentu horretan ez daude hemen, ez? Eta horren, kanputik etorrita, bai ikusten dutela euskararen presentzia gero eta handigoa dela. Ez guk nahi dugun erritmoan agian, baina bai. Eta horren, karo, gazteeit esan bartzaile, euskera eta euskera zain modan dago, bro, eta dena rakarraka eta Ego Ameriketako eta Zentro Ameriketako zera horiek, ez? Bro esan barrian esan zuen, naia, joder, biztza sartu euskera, ez? Ze, bestela gero damutuko dira.
lan merkatuan eta bar, euskarak izango du, zorionez, gero eta presentzia handikoa, eta ardon, karo, espauzu ondo egiten euskara, geratuko zea, gaizki. Eta horretarako telebista bezalako komunikabideak adibide garbiak dira, eredua emateko, eta zuri bidean ikusi dugu horretan asko inplikatu zarela. Ez dakit hasieratik telebistaren munduan sartzeko asmorik izan altzen nuen, edo nola iritsi zinen bertara? Keba, ni bile naiz, ni sartu nintzen telebistan jangoikoren adinarekin, 33 urtekin. Eta juston sartu nintzelikan, ari nintzen, suhiltzaile izateko oposaketa bat prestatzen Iruñan. Eta bile naiz lanean, bile nintzen, Elesako fabrikan, Ibardian ere bai, ostalaritzan ere 10 urte, agente sozial modun, aseguruak eta saldu ditut, ebili naiz, pixka denetarik, eta azkenian, pixka familiak eta animatuta, parte hartu nun, olako labur metrai batian edo, nire koinaudua eta bere neska laguna zela eta ez dakiz zer, eta lan bat itxiko, eta hor, azken orduko kamarero behartzutela, eta nire kamarero banintzen, aktoria ez. Ez da inzaila izan, eta eizu mesedez, eta pratuko dut, eta inun papera, eta antza ongi, eta erron esan zeteken, aizu, eta mundu honetan, ez mundu honetan ez naiz ez kazetaria ez, zu zer dakizu, egin proba, eta beraik erango izute bale duzun ala ez, eta azkenean napar bat izin zaion esan. Barrabilik ez? Kagoen, Dios, non dago kastina, kalaustra? Eta parte hartu honen, lehendaiziko kastina, ETB-ko kastina, duela 2001 garren urtean edo, eta ez da izan 1000 lagun antxe bere burua aurkezten, eta aukera zituzten 200 bat edo, baseatosun edo sartzeko, eta ni betako bat. Eta erron narraron, 1000 lagun eta 200 artean ni, agian, eta horren handikan gutxira, Nafarroko telebista batian, Kanal 4, beste casting bat, ni lehenengoa nola bonun ja egina, pues ya lehendaiziko egin, dezagun bigarrena. Eta han ere jende asko, 5 aukeratu zituzten lanerako, eta ni horietako bat. Me cago en, eta horren esan nun, tate, ake tomate, Eta hola nintzen, eta ja bin muturra sartuta leku batian, jakin behar duzu hori, ibilbide bat egiten, zure goraberakin eta bar, eta daramazkit ja, 21 urte edo, emetxe, enredatzen pixka, bazte guztien haste. 21 urte askotarako eman duten urteak, saio askotan ikusi zaitugu, telebista kate askotan, bereziki El Conquistador del Cariberen gatik ezaguna zara gaur egun, baina azken urtean adibidez ikusi zaitugu bai Masterchefen, baita ere San Ferminak aurkezten, osea, ez zaitu ezer behiutzen, polemikakin eta, mekabuela, Bueno, baina horren animatutu zinen, ez dela ezer erresa, telebistako bakate mitikoa delako, ez? Primeran, osea, 2014tik errekorra. Audientzia aldetik eta. Zergatik izango da? Bakarrikan batzuk ez zutela ulertu nahi, beste programa bat aurkeztu genuela, entzierroen inguruan, eta guretzat zezenketak eta ez ziren sartzen. Guretzat zen entzierrua eta entzierroen inguruan, girua eta pixkat hori ez. Eta gero komunikatzeko modua edo desberdinare. Eta batzuk ulertu zuten, beste batzuk ez, polemika batian eta sartu gintuzten, eta sukalderaino Masterchefen, eta ero sukaldera sartu nintzen, ausarta edo ez dakit nola definitu nire berua. Zerbait banekin, baina oso gutxi. Eta eskerrak hor, Danakoko David eta kompainia, bekabela, baraiei esker zerbait ikasi nun, zan dituen ez dakit, pila bete ez da izan denbora beraiekin, ikasten edo, ikasten, sartzen zen mundu horretan, aztentzea ikasten, eta azkenin ez dakizu, ikasi duzun ala guziz kontrakoa, zehain handia da, zabala da mundu hori, nire baita esan, ez da, ikasten edo nire buruan azten gehiago, baina ikasi nun, eta ari nintzen, eta kriston esperientzia, en el otro lado, osea, pasatu nintzen al lado oscuro, esatu dira, ez da, ze konkizien eta beti estutzen, eta han estutzen ninduten. Baina, ikasi nun lehiakide batek ere badula aguantatzeko kapazia handitia, eta horregatik aurten izan garaiz gogorra konkizien. Nire azalean probatu dudalako, ze eman ziaten kriston egurra. Konkiseren 19. edizioa estreinatu berri da, badira urte batzuk, ez? Ez dakit errexea dan urtero berritzea edo audientziari zerbait desberdin eskaintza, ez? Bera, oso zaila da irautia. 19 urte, ETB-en Goenkale, La Noche de, Navarra direkto bere oso gutxi, eta estadu mailan, las joyas de la corona esaten dana. Baina gauza bada irautia, eta beste bat, aurten 19. urtea, eta hasi gara, uneko 27 batekin. Osea, da estratosferikoa dat hori. Osea, audientzia hori ez da normala. Hori da, garai batean, bi kate zeudelikan edo agian, edo kate bat bere bizera. Uneko 27,
gu haintze telebista txiki izaki, eske edozeinek hori ez du sinesten. Eta lortu dugu 19. Edizioan. Osea, ez da bakarrik erautia, baizik eta zenbat eta zaharrago horretu abekio. Eta hori aurkezte, jarriko balute bat ona. Eta batez ere kontuan izan dezakegu, ez dela bakarrik hemengo audientzia, ez? Ia konkisa fenomeno mundial da. Hori da, audientziak neurtzen du hemen Hego Euskal Herriko ez dena, ze Nafarro ez da sartzen, Gipuzkoa, Bizkaia eta Araba. Ze Nafarroan ez da sartzen gure datu horietan, beste komunitate bat delako, zentzu horretan, eta Nafarroan ikusten gaituzte pilo, Santanderren, Burgosen, Errioxan eta Erosaren zelak. Osea, zaizaleak Twitterren adibidez, hor neurtzeko dago trending topic famatori, astelenero eta asteazkenero gara trending topic. Osea, astelenetan eta asteazkenetan Twitterren estadu mailan gehien komentatzen den saioa guria da. Osea, hori lortzea, gu gara 600 txiki bat eta dazkago pista batean, osea, ari gara lehiatzen kontra los Ferraris. Iten dugu, irabazi de calle. Osea, orduan esaten zu. Eta esaten zu. Eta nola? Eta nola esplikatu hau. Eta non dago truko? Beste jende engantzatzeko? Dudik gabe aurkezlea, eske mundiala data. Zerrek txango dugu? Ez. Nik uste dut castinga oso garrantzitsua dela. Azkenean dijoan jendea da arrunta, normala eta denetarik. Erdiak emakumeak, erdiak gizasemiak, kirolariak, beste batzuk kirolariak ez direnak, herriko jendia, hiriko jendia, helduak, gaztiak, aurten gaine sartu dugu talde gaztetxoa, Guaban taldea. Hor nobedade. Nik uste dut, gizartea isladatzen duen jendia dagoela. Orduan etxetik, zuk identifikatuko zure burua arekin edo talde horrekin. Por zertu, zuze taldekoa zea. Nik Orokote. Nik uste berdeekin. Berdea, emakumeak, eta behi. Hombre, defendatu bat da, Hori da, ni Orokote satelite batzu dira, eta ni nahiko satelitea nahizen ez, ze karo, edo Guaban, baina Guaban dian nire seme alaba bezala, ez? Orduan, lortzen dugula etxetik ere lehiatzea zentzu horretan, identifikatzea norbaitekin. Gero, konkistador da sota kaballo horrei, proba, asamblea eta duelua, jazta. Baina aurten adibidez, aurkezle gabeko asambleak. Bat ikusi dugu, asamblea izan du da. Osea, berrikuntza, lau talde berrikuntza, Lur Errekondo aurkezten, beste berrikuntza, hain kapitainak, atzo Irulenda izikoak bakion hortzu dian, Zeleta, Jokin eta Ini, baina lagorrena nori izangote, datorren astean jakingo da. Beti zehatzen zean ez eta beti sota kaballo errei izan, beti sorpresa, nobedadeak, eta hortan ere arriskoak hartzen ditugu. Ze telebista munduan, eta zuek ederki asko dakizue, si va bien, no cambies, edo sare bat alasetan dena, ez? Osea, ondo badijua, izan latu, bazpare. Eta gu zehatzen gara aldatzen. Eta hortarako zuzendarik, ekoizlea, gidoilarik, eta hortzen daude, denbora guztien buruari hor raka boltak ematen. Eta hortxe duzue arrakasta hori da, emaitzak hortxe daude, eta ez dakit jade, emaitza hauek ikusita 20. edizioan pentsatzen ari zareten jada. Patxik errando, 20. datorrela bai ala bai. Eta joder, eska horako hasierakin, nola, ez? eske 27. Eske, bira, atzo debatia egintzun 14 debatea. Eta da pixka, maz da lo mismo, ze azteleneko saioa komentatzen dute, epatzen dute, naiz eta materialitu izan, baina bueno, da pixka bat. Eta hori zu baizu, euneko 15 gaur egun, baizu ze audientzi mota den hori, ikaragarria da. Ikusi, hor, estadu mailan aber nortzuk lortzen duten, euneko 14. Osa, hori izango litzakeia, ordon, hortikan 27, hemen pasapalabra uste da gehien lortzen duna, euneko 22, 23 hortzen ibiltzen da, eta da la joya la corona. Osea, eta gu, 3 punto gainetik, 4 punto gainetik. Harrigarria da. Benetan, eske da fenomeno bat ez telebizioa, baizik eta soziala. Hori da. Eta pertsonai ezaguna izan da, hemendik ikusten zaitugu, Irundik. Ez bada daramazu hori, erraxa da hori kudeatzea aurpegi ezaguna izan. Kanpotek eta gutxi biltzen naiz, nahiko biltzen naiz aratanat beti bueltaka eta lanean, eta ez bakarrekan telebiztan, beste proiektu batzuk eta baditu, eta beti kotxekin goti eta beti, eta hola. Eta itxina holikan gustatzen zait, itxine hotea lasai. Zer, ipurterre bat naiz, badakit, baina geldirik egoten ere badakit. Ez denbora asko, baina tarteka bai. Orduan, hemendiken Irundik eta ez naiz askotan ateratzen, baina bai, biztan da... Bueltakin adibidez ikusi zentugun, ez? Hora, aurkezpen bideoan, iria erakusten, osea, saiatzen zara alden neurrian gutxienez, iriarekin lortutako gauzatak. Bai, beti, saltzen bai Lesaka, bai Irun, eta gaina uste dute, ben, izugarrizko altxorrak ditugula, askotan baloratzen dugu kanpoko eta etxekoa ez, beti, etxekoa, atzerritara gara gure herrialdean askotan, eta sehatzen ari zalekita gehien, hemengoa ezagutzara ematen.
Eta jendearen portaera eta ni askotan ez naiz horretaz guartzen, ze ez nago pendiente, ni banijoa, kapestro jarri, tak, eta horrela, pa. Lehen galdien izan du nintzen Euskal Derbian, futbolian, semikin, ora noetan eta. Eta, gero, kriston jendetza, ni aurretik eta semi atzetik. Eta, termometroa niretzat beraie dira. Eta orduan batean horbildu zitzaidan izan, atxa, baina nola aguantatzen duzu hau? Aguantatu zer? Etzara konturatzen, nola biretzen zaitu zen? Bueno, behiratu, batzu bai, eske gau, zu etzara konturatzen, baina zure aldamenetik edo pasatzen direnean, zuk ez dut ikusten, nik ikusi dut. Mundu guztiak ematen du vuelta, seinalatu ez da gizte, Julian bagizte, nik ez dut ikusten ez enteratzen. Izenak bai, hombre, Julian tal! Eta normalian jendea oso jatorra da. Orduan nik hartzen dut ongi, uste dut gehiegi magnifikatzen dela telebistako lan hau, azkenean guk zeitin diu, entretenitu. Ez dakit, uste dut gehiegi, ez da nola definitu, bai, magnifikatik dela gure lara. Dugun oi hartzuna, eta jenta arrauta gara, nina lesakako semia, nera mahortxo berrikoa, atea alontzenekoa, estatu bateotako arrantxo batean azitxua, ni nor naiz, baina lehantzi, nire kuadrilla lesakarra, ditut bizimodu normala, eta nire bizita da oso normala, eta nire lana da normala, nire jende giztu normal ikusten. Orduan hori da pixkat horrek harritzen hau, zergatikan oi hartzun hori. Eta askotan igual gazte bat izan, eman lau sari Nobelen izenak. 3 ziru jau, biziak eta salbatzen dituztenak. Takit, 2 euskal fisikola, eman 20 futbolista, eman 15 abesladi de reggaeton, pa! Lau pilotari, aurkezleak, pa! Ostras, hemen ari gara zeo zer gaizkiten. Ze salbatzen duenak, ez dauka irakaslik ere, solan garrantzitsua da. Ezik eta hazi jendia, ostia, eta guk egiten duena da entretenitu. Bueno, bai, ondo, entretenitu, gerrak eta lauzte dago bertzere gaur eta pandemia eta nahi duzuna, ez, bale, ondo. Baina, desoreka dago, gu ez gara hainbeste, kriston aldea dago. Hori da nik ulertzen ez duana. Eta konta iguzu, nola begiratzen du Julian Jantzenek etorkizunera? Telebistan amaitzeko, karrera amaitzeko asmorik bai, edo? Beha, nik indigenekin eta bizi izan dut asko, eta beraientzat da, iragana ikasteko, oraina bizitzeko eta aprobetxatzeko. Eta etorkizuna, bihar goizien asnatu eta ikuskut zer egingo dudan. Bizi, oraina. Etorkizuna, nizterakit. Askotan, izango baliz dena nire eskutan, telebizela nahin, gustatuko lehitzadeke, baina nizterakit, edo bapatia eritu dute papa, ostika da man eta etxera bidali, edo nire igual nazkatu edo, eta igual usten aldu, ze kao, dara mazki 21 urte eta ez da bakarra gara, espresioa eta badiri gauza asko gure atzian, ez? Eta iristen da momentu bat, onaino, eta banijoa etxera. Nizarra egite, bihar istripu bat eta banijoa, baina beste mundura. Ez dakizu, orduan egin behar dena da, oraina disfrutatu eta gauza egin gaur. Eta bihar ikuskot zer egin. Ez bihar agian ez da iritsiko. Hori da. Eta jazta. Orain arte esandako guztiarekin geldituko gara, Julian, pendiente, zer ematen digu konkiseko memoralio honek, hori seguro. Eta ikusiko dugu etorkizunean banon. Bale, eta bera, nire etorkizun hurbilena, baiz zen izango den? Ukitu batza, eskua. Ebaki bat berua. Hortxe, ez? Hortxe, gaztelun edo... Nik uste merezia dugu. Bai, eta kamera, zure bai, 3 kafetxo, 3 ebaki edo. Baina bero, Hori da. Oian, nire etorkizun hurbilena. Horrekin bagoaz, ale. Re, dio, dutxatik etera berrikatara baita, bekagoela ba. Ez ematen baina bai, kriston, notza. Joder. Eta idea amerikak egiten. Eta idea la guztizu da gainean, bekagoela. Dutxatik bai. Jarri bat.